Bermeok matxismo eta LGTBI+ fobiarik gabeko esparru askatzailea eta bizigarria izan nahi du. Eta berdintasun saietik pausoz pausoa aurrera pausoak ematen ari dira. Hala, Bermeoko udalak LGTBI+ udal diagnostikoa egingo du Irukila Rosa kooperatibarekin batera. Azken hauek adituak dira LGTBI+ politiketan, politika publikoetan eta teoria feministetan. Urtea amaitu orduko diagnostikoa amaituta egotea espero da. LGTBI+ herritarren bizipenak ezagutu nahi ditugu, zein dan behaien errealitatea, ze, konturatu geha azkenengo urte hauetan, kolektiboan honetan daudezen pertsonek, herri txikitatikan ateratzen diala hirietara, edo herri handiagotara. Orduan jakin nahi dugu, zer eskaintzen den herri edo hiri handi hoietan, guk bai jakiteko Bermeon ze aldeun eskaini kolektiboari, hemen geratu alizateko. Eta helburu honetaz gain, beste helburutako bada, konturatu galare bai, LGTBI+ ez da hola mugimendu bat, eta izan daitekelare bai aukera bikaina mugimendu hori sortzeko eta saretzeko. Vanessa Juez, berdintasun teknikariak azaldu du helburu nagusia dela herriko LGTBI+ kolektiboaren egoera ezagutzea. Guk argi daku Bermiot danontzako herri beti izan behar dela. Orduen danontzako herri beti izateko sexilio egaz amaitzu bidu. Herritar askok jaso bizi izan daue sexilio hori, orduen ia diagnostikoa amaitzen dugunien, ia horrek planak apunteta dakuzenin, argi dakunin zer egin behar dugun, hori lortzen dugun. Beste alde batetik, Irukila Rosako Joseba Gabirondok eta Garasi Beramendik diagnostiko hau aurrera ateratzeko jarraituko duten metodologia azaldu dute. Diagnostikoak begiratuko dau bitokitara, oran orokorrean. Batetik, noski, begituko dau Bermioko LGBT herritarren errealitateak ezagutze aldera, ez? Hauen bizipenak ezagutzea nahi dauz, eta beste aldetik testu ingurua. Hau da, herriak berak herriak berak eta gainontzeko herritarrek zelan bizi daben sexuaniztasuna, ze jakintza daukien, ze jarrera honen aurrean, ze harreman, bebai apur bat LGBT pertsonekin, LGTB fobien aurrean ze erantzuna ematen dan, horreri behituko diotzago, ez? Beraz, LGBT herritar hoiekin lan hori egiteko, elkarrizketa sakon batzuen bitartez egingo dugu, hortxe banakako elkarrizketak eta talde eztabaidak egingo ditugu, horretarako atzean edo, hor ikusten duzuen herrian egongo den kartel horretan, korreo bat egongo da, lgtb@bermeo.eus, eta hortik jarri alzarete gurekin harremanetan. Eta bestetik, gainontzeko herritar hoiekin, alde batetik galdetegiak aterako ditugu, badaudela hor QR horretan. QR-a egongo da karteletan, kartelak ere zabalik egongo dira, ez, herriko leku estrategikoetan. Eta bestetik, eragile eta udaletxearekin adibidez, talde eztabaidak eramango ditugu aurrera.